eta ja falta motatzen izuen. Hello! Hola. Fantasia. Amor, onena da. Ai, ama! Gehiago da, eta ez dut esan nahi horrekin jen. Hello, wow! Bera, Aspaldiko, bueno, ze mouz, aspaldien nola blog bat iten, eta ja falta motatzen izuen. Astelena da, ez dia orduak osagoizeko, 9:30 dia, eta ena osa arautzen. Bueno, igual ez dezue ezagutuko nuna hon, ez dezue rekonoziuko herria, baino arrasaten nago. Eta galdeko zue zertan. Podcast batean ator, gonbidatu bezala, eta de hecho berandu noa, así que korrika inberdet. Baina hori, oain ikusiko zuen zebi pertsona berezikin elkartuko naiz. Así que hori, espero nire astetxuakin disfrutatu ingo zuela. Bale, barkau, eske, bakarrekan ni joanean inkomodo aite zait kaletik grabatzea. Osea, sarautzen ez dute zer grabau, literal buseak korreka junez da ez dite eman denbora. Baina beste herri baten nago, eta alare lotxa mateit grabatzeak. Ena oitu, eta baina, bueno, horrek nahi duzan blogeioen berditutela zuekin. Nire bizitza partekatzen, ez? Baina, bueno, oain hitz eitea, pixkat espabilauen berkoet, así que, a ber, onartu berrakat, ene zela inoiz arrasaten egon. Bueno, igual bai rollo txikita, no eskolakin hola, baino naiz goatzen. Eta bueno, bitartean bidean nahi naiz pixkat herriko kaleak ezagutzen, eta asko harritu jende asko da hola. Osea, kaleak bizirik, eta astelena da goizian goiz, así que haupa arrasate, la verdad. Bale, a ber, uste nun galduen itzara, baino unibertsuako, bizitzak, erabakiu pareta handi baten goiena jartzia. Ai, ez da ikusten. Bueno, hor dago, goiena. Eta hori, barroa noa, zeian ere zai daude. Ai ama, objetiboa loko dago, así que barroa noa. Bueno, ja iritsi naiz tokira asmau, zenekin naon. Hello! Gaizki, galduin naiz onatortzeko, kriston berua, osea, zuek zemoz konta. Ondo, aspaldi ikusi gabe ian. Zure kulpa. Azkenengo aldiz ez dakin izan Donosti. Gaztea saritan. Ez. Bai. Ez. Flana. Ez flana ez? Ze flana. Pazuzu, hola zue. Hola, zuek, ze moduz. Nago emocionada viva, osea, zuek por fin ian etorri da sartadia. Es que esto me parece show máximo. No, nik gauza bat esan berezu, baina justo guiruak bakoitzak hasiera bat bezala kau. Nik beti apa esatet, zuk kaixo ekipoa, zuk hola zue. Es que, hijonek azte. Nei apak cringe mateit, Ez, alauna, Apa. Ai, no. Apa nire uste da muy de on, berri, en plan, apa... No, pero nik ez detite, baina nik justo ez detiten. Horregaitxik me hace gracia zuk esatia, porque da, eren zehose hartzotena apropiación. Claro, eskema kautxi, no? Apropiación cultural. Berse musateatzean, grabau ingo deu, ra. Hau publikatzen danean, ja egongo da ikusi eta entzun gai. Hori da, nun entzun, berda? Ba, YouTubeen, Goienan, Goienako eta plataforman, bestela Y ya YouTubeen eta Spotifyen. Y eso es todo, amores. Guain laneagoaz. Guzti. Gero arte. Behind the scenes, te traigo una cinta. Ai, minka. Lasai. Bai. Ondo, Bien bai. naiz. Venga. Berua. Zemuz azkenengo gunak Andrea zein dozu konta Ba, behitu. Aurreko aste buruan egon eskuadriakuekin etxe rural baten, ari bizkunen super ondo pasatot, super ondo, gainera baina lehenengo aldiz bitxinintza taileran eskuadriakuei, emozionada. Bitxentxu, Zorixuak eraztun. Beitu ze ondo idan jasotzen. Bai, porque hauek dela nahi teue batzutan. Bai, sobre todo batzutan. Super ondo junda. O sea, super ondo. Oso Mamaratxas máximas, Nos encanta, es que Bai. O sea, gu basekigun que ibas a dar contenido Bai. 100%. Bai, o sea, despatarra huinaiz, mokasinak Dana, kritika guindau eduki sortzaile batzuk.
Que no. Ez. Bueno, horretarako atala ikusi beharko dozu. Ez dut kritikau, bakizuni pertsona hona Ez, naizela. guk beti itxen dugu berta. Me querían sacar beef, baino ez duel lortu. Jaba noa zarautzea, así que agur cariños. Honen asazte. Laizter egoten gan berri. Zarautza etorri berdezue. Hombre, claro, bai. Bueno, ni este buruan berriro agertuko naiz blogean. Anda, ordu laizter ikuste Ella, behar. ondo pasau azte buruan. Onenak. Bazkalduet, ze justo literal autobusian neola astelenero laneko bilera ite dut, autobusian indet bilera, gerora bidean entorren ere bilera, eta oain bukatu dut, orduan bazkalduet, eta oain lanian jarraitu berdet, eta bakarrik esan kriston ondo pasaetela, osea, Andrea eta Andonikin grabatzea, eske, ene on grabatzen, osea, nire buruan ez den kamarak, osea, kriston guztuan egon da, matesun terraza baten egin ala sose hartzen. Gaur bestela uste ez detela ezer berezia ingoia, Baiz, lanian jarraitukoek, gero pare bat bilera dazkat, gora EHU, no? Ta jazta, oza, uste gaurkoz ez detela ezer berezia ingo, eta bihar uste ez, baino hasta azkenean ja gauzatxoak datoz, ostegunean ebai, ostirailan ebai, larun batean ebai, eta igandian, pues ja, oza, igandian descanso máximo. Askotan pentsa dut, bueno, eta eserrez ez dakatenean ebai blogak iteitu, tal, baina eske pasa itezait, oza, nahet zuekin gehiago partekaolako momentuak itzein, ez? Eta hoi horpegia, oza, hola naho, eta gainak kamarontan, como que ondo ikustea dena, ondo egi, orduan ba, bueno, hori, jogurra jango eta lanian jarraitukoet. Ingoet lana, bilera, eta gero igual, supongo kuadriakin gauko naizela, ia, gora sartadia, entzun sartadia, onenak diala. Azkenean siesta egin dut, eta leheno baino okerro naho. Osa, ke mal, kiston gaizki sentau eta gainat de golpez nahu naiz. Baina hori, oain kuadriakoakin bueltat ematen noa, eta pixkat aizi hartzaz, eske... Ke horror. Lasai. Hemen ez da... ez du buelta man. Hemen ez da volumenak entzen, ez da zentsuratzen. Ez beste toki batzutan bezala. Adituak esateue, astelenetan saltxipapa jate bali mazu, astia eta bizitza asko sobeto jungo zaizula. Orduan, bueno, albalimaet hartu. Astelena bakarrik handa daitezait aste osoa pasada dela. Ez izuet kontau, bueno, igual bakizuek gradua hoi naiz, gradua hoi nintzen oen dela bi aste, 3, 4, bueno, ez dakit noiz igokana, orduan, oen dela hilabete bat, eta junginan, eta karo, oza, EH1 urte bat berandu graduatza, oza, lehen urtean buka honun karrera, eta mantzegoen diploma, kanbakin inda, daola emateu, kutria, baina bueno. Ja como oficialmente graduauta naho, kaztetaria naiz, eta hori zimaz kontau nahi nizuen, kriston berua intzun, kriston outfitara manun, baino bestela, oza, madre mia, oza, diplomoi emateko, kriston ekitaldi txaposua montau zuen, oza, kriston txapa, baina bueno, ni oso posik hemen dago, hemen jarriet, ze ez dakit nun jarri, zimaz. Beste bi aste hola hemen egonga, baina gero nik uste gordingoetela, baina bueno. Bueno, ja lotanoa, osea, zer ordu dia, 11 dia, literal xisko inda nago, eta bihar bueno, beste pare bat gauza inberditut, eta lehen osan dizuet, aste artean nahiko lasaian ekala, eta osteguna baino lotonto gauza askatiteko ere bai, baina bueno, eske bain sartu naiz TikToken da ziret gun lota, no? Kisto gauza randomak atatzen eskit. Osea, kisto gauza randoma dia, baina eske me encanta. Papan asunto honekin, xoket. Bueno, asteartea da,
Oain arte ez dut ezer grabau ze, bueno, lanian eo naiz, hain ere hiliak. Lanian eo naiz goizosua, eta oain basu maian nago, ze matxin berdet. Bueno, ya grabau dut elkarrizketa. Ai ama, zumakin bezala nago, no? A ver, hola. Irati osa egin diot onena piraguista. Osa, ai ama, tope gaizken ez grabatzen. Bueno, da igual. Bueno, esaten nitzana, irati osakin eukiet elkarrizketa matxekoa, que por cierto ikusi, zeia honezkeo supongo atea dala. Ta hori, onena, osea, instalazio denak erakutzi izkit, ta lokura, osea, piraguismoan munduan ekin nola zijoan, enekan ezagutza asko, da, te lo juro que me ha encantado. Igual egun baten probau da dena itet. Vale, esango zu ezeitezu kaskoakin, ba bueno, kontua da beti gustau izan zaitela musika jartzea eta hola, ta noizian behin, ba bueno, pues behin goatzen naiz arranon egon itzala DJ bezala, motxean musika bakarrekan jarri nula, ta gustau intzitzaiten sentsazioa, ta esan jo, ba nahet probau benetan pintxatzen. Ta orduan majadak enitzein nun, eta majada izan nion, ze majada DJ-a bada, eta esan nion, jo, ba, berdet, laguntza, o, bueno, pixkat rekomendau, pues, rollo mai batzuk de DJ, no seke, eta rekomendau zizkin pare bat, ta, en plan esan zen, azteko daola, tope daola, eta nik des enuna, hemen kriston katxarreria, osea, bat ola txil, pues, noizian benola nire etxian probatzen eoteko, ikasteko, eta aukerak sortza balen baia, pues, palante, no? Ta gaur hau zait, monada hau, osea, monada bada. Ja, asteartean listo, eta oain nago, oian gauza bat ikasten edo, bueno, pixkat behiratzen biharko, ze urduri nago, ezinet esan, bueno, ze bihar ikusiko zu, osea, ez da sorpresa, en plan, ez detela esango. Pixkat irakurrin berdetu bikatzeko, eta bihar ondo iteko, ze naiz bakarrik egongo kontutxo hau iten, pertsona batekin egongo naiz, eta kristongo guazkat, osea, honena da. Eta hori, astearte ondo junda, chill, tamborrada konsaio aukideu, parreratu dut ditugu, eta hori... Bueno, batean asteazkena da, eguardiko iruterdiak, esango jasue, zeite superriz bus baten arrasatea zoaz, zumaira zoaz, ez, aretsa baletanoa, zeba, ze gaur euspoteko lehiaketan, ba, gala da, eta nahi hasi erokin batea aurkeztu ingoet urduri nago takikardika, no? Ta, ordu, pues, bueno, dotor ere bai jantzetaturre naiz, ez da ikusten, gero ikusiko ez zue. Eta, bueno, mateunez nire onduan norbait dago, zein da, Noa... Bueno, Noa, urduri. Bueno, pixka. A ber, aklarau ingoet, guk aurkeztu ingo deu da Noa parte hartu du eta finalea iritsia bere spota. Orduan, a ber, ze gertatzean, nik ez dakite zer, eta zuk ez. Orduan, a ber, imagina usaria matei zutela, emoziona bengo zinan. Asko, igual negarten daitet. Negar, no, me encanta. Usted bion lehenengo aldia dela hemen gaudela. Bai. Osa, nien ezin ez etorri aretsa baleta. Nik ere ez, zaite zer regaldu hemen. Bueno, polita da. Bai. Oaingoz ez da ambiente asko, baina bueno, ere bai, hasta azken bada. Orduan ulergarria. Outfit txeka. Toma! Zatan. Wow. Period. Bueno, aipatu berra dago gaurren joala dark.studiotaz, baina hori ere bai sentimendua dela eta... Dark bihotzian dago. Bihotzian dago. Orduan hori, guain aretoagoaz, eta ensai hau inberko deu, Noa zubitartean kafetxo bat hartu berko zu. Bai, nik liburu bat dakat irakurtzeko. Ze zazpitan da ekitaldia, orduan, a ensaiar. Bueno, ja, areto barruan gaude, pixka zirkoa indeu, ze, bueno, gauzat grabatu deu, ba, ekitaldian hasierarako, eta hau da gure kamerinoa, me siento Beyoncé un poco, no? Eta baitu zein da hon hemen, lanean, naiasiguero.com, naiasiguero.com, ezin dut. Ezin dut, fantasia zurekin, fantasia. Amor, onena da. Onena zu, kriston ondo ingo deu, oain ensai hau ingo deu, dena mango deu. Hori da, pase teknikoa eta gero ja ensaioa. Claro, ai ama, behitu mikroak, que pro. Claro, pretaka. Ay ama, lo voy a enseñar, es que Beyoncé, es que con esto Beyoncé. Bigarren ekitaldian ja acostumbradísimo a esto. Bai, bueno, a ber, bigarrengo ekitaldi bat dagoen, ez da? Hola. Gauza bat, asako papel askat. No puedo. Hau dena, hogei papel. ASMR. Ze txapa emango duzu gaur orduan, Ja ves.
Ya ves. Baina, behitu tokia, osea, hemen como para dar un concierto, Maris. Amabos, dena super party fiesta, Es que hola gea. eta no pone nada de Euspot. Ah, bueno, hor jartzeu Euspot, bla, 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 bum, bum, hortxe. Y nada, oainen saia hau ingo deuz berdet. Ez da zober. Bai, berdet, naia. Osea, bai. Gaina behitu, azpimarro ditu rollo nire fraseak en gris. En gris, porque no tenías dinero para imprimir. Hori da, osea, ene kantinta, y he dicho, ubicau. Ubicaina. Baina hori, ostra, el plano super malo baino. Bai. Bai, osea, kriston Gero, txeporrak. pila bat grabatzen zuta gero erabakitzen duzu. Bai, osea, nik grabatzet, eta gero ikustali maet, pues mira, hau mierda bada, pues Claro, lo corto. oso ondo. Kasu honetan hau ez dut borrauko, zehola bakizuen hola iteten. Claro, es que esplikatu behar dugu. Guk gidoi bat iten dugu, gero jendeak baliatzen dugu, gero gidoi hori imprimatu behar dugu, eta gero ematizkute txarteltxo batzu, eta egunean bertan pegatu iten dugu dana. Hori da. Karo, nire lehenengo aldia da, baina naia ja eslei. Baina ez da zure lehenengo aldia izango gaur bakarrik, Baina, hemendik aurrera. Te amo. Ez gaina, ostegunean zarautza zoaz. Ai, egia da. Ta gaur azpeitin egontzea, que tu Bai, tampoco bai, no bai, paras, bai. Eta ostiralean daukatu jartzen. Jesus, neska. Zenbat. Digo, Jesus, me igual mata. blogak iten hasi berko zu. Ez. Ja, suficiente. Ez. Nire bizitza gehiagi dokumentatzen dut Instagram. Ba, nik ikusiko nun. Digo. Badakit. Bueno, azkenengo ukituak ematen ez, naia? Azkeneko orduritasunak ekartzen. Bueno, ya, ordun hori, ez dut gehiago grabauko, no hay escaudiot que nos grabe igual una cosita que otra, así que digo, haupa no, bai, jendea dakau, así que hori, urduri gaude, tope atako zaigu, porque es que nahiaken lan aitia, oza, plazeran, Eta gainera, que pelota. Gainera, aneurrestikin indegu bideo bat, dala, Locura. lo mejor del mundo, Locura. eta agertuko adingo dugu falso directo bat, oza, ane, te amamos. literal, ane honera zea, eta bueno, esaten ditzanak, nahiakin lan aitia dela niretzat. Oiga, nos lo estamos pasando súper hondo, o sea, dos marujas marujeando. Bueno, mochila ondo jarriko nun hori dena, eski gero kamara nahet gorde, así que hola nao, eski kristo nekauta nao, baina jazta, bukau da, jazarautzen gaude, Kaixo. noak ez du irabazi. Oh. Baina, bueno, esan berra dago zure bideoa tope hona zala, da finalistan artean ondala, eta hori asko dala. Ikusi bidere bideoa. Que sí, ikusin behar nun gideoia egiteko. Kriston ondo pasaet, osea, nahiakin, ai, de verdad, osea, bale ya. Oain bai, nahiakin lan aitia, osea, eske, benetan, osea, oain ja nola beha ez da on, lo digo. Osea, es un puto regalo, osea, kriston ondo pasaet. Ta irute zait, oso guztawan gala bilok, oholtza gainean. Topenek auta iritsi naiz etxea, ta sartu naiz oian, ta bapatian indet, klang, ta oain ez da kaldo guria. Eta ordu nahi naiz, bideo bat egitatzen bihar lanian egitau bernuna, baina aurre hau ingoet, eta hola bihar lasaio ibiliko naiz goizian toki bat ajun berdet, Donostira. Laizter lotano oso obligau ingo naiz loitea, ze deskansau berdet, ze garantzitsua da deskansatzea. Bale, osteguna da junin berdet, ze autobusa dakat Donostira noa, naiz irratira, junin berdet. Iritsi naiz, ez dakit nola iteten, baina beti imaginau, zerbait dakatenen autobus bat, o tren bat, hola. Igual, kriston antelazioakin esnatzen naiz, eta demora soberan emateit, eta gero beti justu ibiltzen naiz, osea, korrika ju naiz parada. Ez que ez dakit nola iteten, gaina, kasualidadia beti, bus bat olartu erdetenian, inoiz baino puntual otortzea, osea, ez que no lo entiendo. Ez dakit bakizuen, baina bi astetik behin naiz irratira juten naiz, ba, zebrabidea arroxeko marmarrian atalea, marmarrian deitu genion, ze, oza, obviamente gero nik marmarrian ingoet, baina oneiroi marmarrian deitu genion, ze, bueno, mamarratxeo tarte bada, eta pixkat gure bizitzak kontatzeko unea, ez? Gaina malenekin iten, malen frantsesena, onena. Urte osoan, bueno, ikasturte osoan nahi naiz etortzen, saio hau itea, eta gaurkoa azkena da. Pena hundiakin, ze literal kriston gustatu orten aizonea, baina, bueno, karo, hashtag udara, sabes? Hello! Malen frantsesenakin nao, Ai, ama! Bueno, hain grabau inberdo, así que serias. Bueno, seriaz zein da gaurko gaia. Hain itzaite dugu, porque ez dakit. Bueno, hau da nere txokua. Bueno, nere txokua. Etortzen aizenean hemen eseitzen naiz, kaskoa jartzen ditut, hitz egiten dut mikro ontatik eta bestaldean
bueno, nire parian, Malen frantsesena dago, pixkat, kasetari serio lanetan, ez? Zein da Malen frantsesena? Marmarrianeko izena sortu zuen, kasetari argi eta jakintxua, ez? Hola definitu nahi baldin manazu nikotzeko izu. Hauek ja ikusi guen nola juna izena arrasatea. Andrea Olazuek. Bai, eta esan zin, eta marmarrien eta zitzen genuen da nik esan nion, bai, ze nola eta esan izena da nik Malen frantsesena, da Andreak esan zin, ai ama, ezagutzen, no seke. Bai, el crossover. Bai, niño, hoi izan zen gaina irratiko klasean. Egia, irratiko, ez izan kafetegian. Irratiko klasean ginenean lurrian boteakola. Osa, ez erreziten. Minio bestiak aizien. Ah, Taldeka ginen, eta ordan bestiak aizien, eta ordan gu ginen bitartean zuzatean, podcast bat ingo eta izena gari zinen, ai, eske nahi dut itzein, Hizketan, no seke. Hizketan ez, tani, marmarrian? es que, Malen frantsesena, una chica prodigiosa. Egia. Ba, bueno, engraba ingo deu, amaiera eta zitze ingo deu. Atxeka betuta gaude. Bai, hau bete hortz, hau bete hortz. Zaututa biziden pertsona bat, baina bestela, hementxe amaituko dugu gure gaurko tartea eta denboraldi honetako marmarrian tartea. Malen, ai, itxoin, momentu bat. Gestionatu inbertela situazio hau. Nik esan berrakat bukatu baino leheno super eskerrik asko. Malen, nerekin kontatzeagatik. Guk saio hau grabatzeu, baino mikro eta estudio honetik kanpo, eguneratu itegea, eta plazerra handia izan dela zurekin tarte hau partekatzea, eta aurrengo ikasturtean ikusiko gehala. Eta mi esker entzunlei, gure mamarratxeo momentu hauek entzutegatik da horreotegatik. Hori da. Ba, mi eskerrian zuri. Aio, aio! Ai, Malen emoziona huin da! Malenen partez agur, beretaz despeditu naiz, eta esan dit, zueire bai agur esateko. Ez hori bukatu deu, eta esan diot, Malen autobusa dakat. Eta bueno, nola Malenekin larun batean nengo naizen, han ikusiko gea, eta hori. Ez dena autobusa galdu, bueno, lo que faltaba. Gauza bat, nekauta nao, ezin du izan goizian kristonotzaitia, taratzailean batean udara, en plan, abuztua. Tarrabia mateitze, armarioan onberdet, bilatzen gauzak negukoak, udarakoak, gauza batzuk handikan ezin ditut, apart, hau ez dakize, bale ja, bale ja. Eta bihar ja porfin ostirala, ze gogo ostirala izateko, eta biharkoa zuek ikusteko, ze biharre bai gauzatxoak datoz. Bale, bai, bakit, ja ostirala da, eta atzo enun eserre gehiago grabau, baina eske, enun eramango tanborradako ensaioa, kamara, sabes? Laneko bazkaia dakau, igual ez dut inoiz esan, baina gaztezulo naho lanian, eta matxen ebai, baina matxen denbora gehiago nabil, baina gaztezulokoakin bazkaia dakat, eta gero goizo buelta berdet, zegero tripafest, tardeo, atxaldeo. Tripafest, gora tripa, gero esplikatzei zuet. Bale, ja, buelta unaiz, bazkaitik, dia, ia saspirak, kriston ondo pasadeu. Laizter banoa, baratzea, esan dizuet tripa dala Zarauzko kuadria bat ekiteun garagardo marka bat, eta antolatu due tripa atxaldeo festa. Zeitan hasia, ja hasita dao, eta lehenengo txinbo dao, gero izeta hongo, eta gero nio hongo naiz, musika jartzen. Eta honi, slay in the slay, jarraitu tripai. Ez que justu behin iztain ikusten slay, tripa. Eta ez dakit kamiseta hau erabili edo ez, igual beste bat jaztet, ez que bihar bero asko ingo, eta bihar iruña noa. Eta kamiseta hau fina da, beste kamiseta bat dakat iguala, bazpare. Bi igual dazkat, baino ez dakit. Pentsaukoet. Hello! Bueno, a ver, ja iritsi gea, te quiero decir. Gaude, baratzeko bidean gaude. Musika jantzun itea txumba dena. Eta hori nik 10 terdikaldea hola jarriko dut musika. Eta guain, supongo besteak ja pintxatzen nahi diala, así que hemendikan ikustea ja. Pues que cerca, ¿no? Gertu dao. Hori, que ya hemen gaudela, así que to pronto pasako deu. Gora, tripa. Ya hemen gaude. A ver. Maggi. ¡Qué
Laguntza. Bueno, ez da zer ikusten baino nina o musika jartzen, ez lehi. Onena dia, onenak. Ez que zirko behit, osea, ezin due, eta bestia urakin, ez que no puedo. Onena dia, kriston ondo pasadeu, kriston ondo pasadeu, ez que gora tripa, de verdad. Osea, ez lehi. Egunon. Osea, Iruña junberden, pantokin laiz eratunez, aseke guazen hau dena arreglatzea, eta gero asaltzeizuet zebagoazen Iruña, bale? Kaixo, totose loca. Ze fantasia, Iruñagoaz, no podemos. Berdinagea. Nere ustez, programa batin berdeu. Lo dejo ahí. A ver, Kontau. bai, kontatuko deu. Gauzera, hilanetan nik esan deu. Ez que igualak ya. Igualak. Tua, nola da, la Lindsay Lohan. Tuak, yo a Londres y tú a California, pues zu hori ora, no, zu zarauta da ni hori ora. Eso, chicas Lacoste. Period. De la costa. De la coste. Casi la liamos. Ez genuen aurkitzen busa. Urare justu. Ia, 80 euro pagau ditugu. Bai. Yo ne konfunditu naiz teklasin daula. Porque, a ver, ni ditut 30 urte. No se nota. Baina eske, o sea, en tecnologías, ni ditut 70 urte. ¿Sabes? Orduan, zero talento, zero unidades. Ta, bueno, esan berra dagoain urduri daola, ze txupinazua bota berdu. Nik ez dut ulertzen ze momentutan eskatu jaten eri, También te digo, ez dakit esplikau deten noagoazen. Iruñagoaz. Ah, bai, ez dugu esplika. Ze Euskalgintzaren kontseioak manifa bat konbokatu du euskaltzaletasunan alde. Eta orduan, pues, 3 zutabe ongoia eta zutabe baten eduki sortzaileok pregoia da txupinazua botako deu. Que el txupinazo no sé a dónde va a ir. Benetan, nik ez dakit beraiek uste duen erabaki hona hartu duela, porque eske nire estorpea eskurrengoa. Osea, konfunditzen naiz uran makina batekin. Ze uste egin behar dut txupinazuakin, osea... Gaina, Ibai Romero. Zeateako da, sua edo pluma. No, San Juan sua. Gauza, gara esan dugu iguala gehala. Bai, hori da, que ez dugu esan azken. Bueno, las Lindsay, bai, es verdad, es que así hemen nos liamos. No, ba, gauze da, esan genula, amor, eta egitu helbe dugu DJ talde bat, Ian Ruiz zer da, gay. Eta gayak zer dute, pues, burmuin bat dela kapazitate altuak. Bale, cerebro gordo, kapazitate altuak. Ta esan zuen, ta zeatu ez gai izango DJ espanto. Espanto. Porque bila batea, jende askontzak seguro, espanto bat gehala, orduan... Baina gure musika daukena zer da, pues, publiko guztientzako ala. Hori da. Kasero zehala eta kupela nahi zola, una rancheritas que te pongo. Racheta zehala eta todo lo que nahi zola, hor Ay, que te pongo, métrica. Punkia zehala, pues de decoración punky máxima. Eta, pues ahí te pongo ahí. Un Helbur Boys. Ulertzean zu, Helbur Boys. We are Helbur Boys, chicos cerveceros. Jofe, kiliki, tal, no sé qué. Eusko Princes. Hola. Esan digue, 15 minutu oinez. Daola, bueno, toki hori o taberna hori. Ez daka grazia. Ez daka grazia, gainera nintako jetan hau. Kuia baino. Claro, esan diotian eri. Eta hartzen dugu autobus bat, baina... Es que ez dugu... O sea, es que... Ai, no te veo. Hola. O sea, ez dugu... O sea, bukatze dugu urretxun, mínimo. Vas pare. Mira, ibiltze gea y si no hacemos autostop. Sí, claro. Para que nos lleven ahí a Sí, bai. Berua, Bai, berua egiten du, O sea, ni etorri naiz un poco putontita. Orduan, bueno. Ni nahiko normal etorri naiz, nahiko simple, baina eske... 15 minutu hola, añetze. Ja. Uf. Ez dakau neurona erdiaren, sabes? Orduan, hasten da. Hauntza da, ez honea da, esakuz eta karo, pues la bici iba a pasar, ta, Bai, me la he comido. Bai. Ta nola pasatzitugu guk zebrabideak? Pasatzitu zebrabidek, hola. Eres perfecta, sos. Perfecta! Galduta segitze dugu. Igual hemen.
pero da navarrería. Hasta que grabatzen. Bai, baino lasai. ¿Dónde está la rico que yo lo vea? ¿Dónde está? Guazen areaka. Muy bien. Ta, bueno, plazan gaude. Hemen txupinazua jotzen. Txupinazua... broma izangoa. ¿Cómo que? Ez que, jartze gu 5 minutu gero 12, gero 4, gero 3. Osea, jungia eta 10 minutu jartzen zon. Ta pauso batzuk eman, eta derrepente zazpillo. Hoi da, hoi da. Baina berak mapsek, la map, beste bideo bat bialtzen zuten. Eta derrepente, hemen dio jaisten eta 10 minutu berrizet. Ani, broma izangoa. Eta plazaterregia berrize behiratzen dut, eta bain 5 minutu jartzola. Está posible, está posible. Por cierto... Slay! Kaixo eta Loka, iratera euskila banto naiz, eta gaurkoan euskal txaletasun martxan gaure, amores. Plazenta guztiak danak, amores, eta bentzen makaronada viva, amores. Igualite, osea, zer repelentea nahizen, no? Osea, naiz, una chihuahua gritona. Sea la mejor, chihuahua gritona. Pero, en plan, la mejor es chihuahua. Claro. En plan, Inés, paresquito en chihuahua le meten una bolsoan, apúntame bien. Paresquito en chihuahua le meten una bolsoan. Banto? Hoy ni naiz. Banto? Kiesa. Eta de repente torria. Hueto regara, bizko badera. Majada. Qué guapo ese niño, Ja, face card. Zer dice? Txoin momentu bat. Puta, cabrón. Semos. Arra no bezaren, Kriston berua iteo. Ai, honegin, hemen da kasuela. Ja, eta zuek ere gasko. Beitu ze pinta. Goxua dao. Has de probado, Aime. Ja, nik ez de probado. A ver. Yummy, Ez de tesan, baina Iruñek ekarri gu sorpresa honen azera, Iruñek. Garrotikos. Ahora es cuando se cae. Gauzat esan berezuet, panto dao gaur, panto dao. Bueno, hola zuek, semos. Hola, zuek! Gauzat, keston berua iteue. Bai, ja, pixkat blog honetako protagonista. Gauzat, gaur oso urruti jarri gea, maitiaz. Barkatu ez zuzendu ditza. Jarri naiz, ja, barkatu. Osea, Ja, bueltau da, bajatik, Ibai. Ze baja, ez da dentzilla. Bueno, hori, iguala. Bueltan gaude. Esan behar dizuna, zinela. que kriston berua iteu. Osa, Naizko pixkat, ez ba? ez nire kuatan dao. Hemen! Bueno, hola, ez. Hola zoze iteu, porque ez du eser egin, osa, bazkaian ikindet. Ibaiek jaso egin du da Trini, Triniztea bere, Claro, zuek, nik indot edukitxe sortu. Trini onda, ba, eseita. Merezi un bezala erregina, Claro, ez da bai, Txin. Oaintxe panto idan egin elkarrezketa bat indigu, Hori belen hau indozte, zuek, holan, utxo A ver, hola superguapa. Kiston berua iteu, eta asako, oza, ja jendea tortzen nahi da, medio eta edabidez berdinak ere, politikariak bai daude. Maialen niri arte, de repente, Hori. Bastante, zeba ez da, hortxe. Urduri? Ez da bat, enik dut bere zer bakarrik. Anda. Egin nahi dugu, euskaraz eztabaidatu eta jolastu. Euskaraz maitatu, dantzatu eta sortu. Azken finean, euskaraz izan. Zoritxarrez, askotan entzun izan dugu euskarak ez duela lekurik sareetan. Ez dagoela nahikoa jenderik, ez dagoela merkaturik, ez dagoela interesik. Baina, kontrakoa frogatzen ari gara etengabe. Teknologia berriei esker, kamera batekin, mugikor batekin eta mikrofono xume batekin, sortzaileok erakusten ari gara, espazio honetan ere, sarean, euskarak ez duela existitzeko baimenik behar.
Duela urte batzuk sare sozialak oraindik hastapenetan zeudenean, baziren sarean euskaraz bizitzea posible zera sinetzen zutenak. Hor zeuden sarean Sustatu, Libresale, Irratia.com, Euskal Jakintza, Luistxo, Teketen, Teknopata, Zargain, Ipatz, Gabi de la Mata, Arkakuso, Aiora Probatzo, beste askoren artean. Garrantzitsua eta beharrezkoa da kulturaz, zientziaz, musikaz, politikaz, literaturaz, modaz edota sukaldaritzaz hitz egitea, umorea sortzea, entretenitzea, aldarrikatzea edota hezkuntzari buruz hausnartzea. Euskarak ez digu soilik komunikatzeko tresna bat eskaintzen. Mundua ulertzeko eta ingurura begiratzeko modu propioa ematen digu. Eta plataforma digitalak dira belaunaldi berrin topagune nagusia. Garai hontan gazte askontzat saria ez talako eoteko beste espazio bat bakarrik. Sare sozialak dira plazak, tabernak, ikasgelak, lagunak, sare sozialak dira kulturak indakaen aurreneko kontaktua. Eta espazio horietan euskaraik ez bado hutsune handi jaukiko dugu. Ondorioz, hizkuntza hegemonikoan aurren ezin geha geldi geratu. Euskaratik sortutako askotaiko edukila berdegu, erreferenteek berditugu. Eta batez ere, komunitatea berdegu. Euskerian presentzia handitzen gabizelako, espazio berrixak zabalduz. Eta behar bada esan konturatzen, baina etorkizuneko arnazguniak eraikitzen gabiz. Ez ga algoritmo baten ondorixua, ez da marketing estrategia bat bez. Komunitate bat ga, euskeraz edukisa sortzen daben pertsonak ate bat zabaltzen dota beste bati. Eta igual, bideo, meme edo podcast horrek norbaitxi euskeraz bizitzeko autua eitzeko ematen dotza. Danontzat dago lekua sarian, eta danok nahi zaitxustegu euskeraz. Euskalki guztietan, euskera batuan zein euskera ikasteko prozesuan. Zuen pasinuak, iritzixak, emozinuak, bizipenak euskeraz transmititzean, jendiak zuengan, gugan edo euren buruan izlada ikusteko aukeria zabaltzen dogulako, eta euskeraz bizileikela erakusten dogulako. Zuen kamerak hartzeko momentu aldu da, hasi sortzen, zuen etxetik, zuen herritik, zuen auzotik, euskeraz. Hasi bilatzen, ikusten, partekatzen, komentatzen, jarraitzen. Asko ga dagoeneko euskeraz sortzen dugunok. Ez daigun itxoin, ez daigun pentsau txikisegisak ganik. Gure aurretik bidea itxen hasi ziren esker garegu hemen. Euskera geixau nahi dugulako, ausartaua, libri hau, zentral hau. Euskeraz bizitzeko baldintza duinak nahi ditugu Euskal Herri osoan eta baitxa sare sozialetan bebai. Euskeraz bizi nahi badugu, sariak euskeraz ikusi, entzun, sortu eta gozatzen hasteko momentua da. Errekaz erreka indeigun itxasua, pantailen aruan euskeraz bizitzeko ahotza izan gaitxezen. Bueno, ez da entzuten! Euskaltzaleon martxa honetan, Euskal Herri osoko euskaltzaleok biltzen ari garelako, gaur hemen berriz ere Iruña, Euskararen hiriburu egiten ari garelako. Behar baitugu, bada gure hizkuntzak aurrera jarrai dezan. Pankarta unitz ikusten dugu. Honena dia. Chupinazo. Gauza bat. Paradak aguaz, ez dakit iritsiko gehan. Iritsiko geha. Hilda gaude, nekauta. Bai, ezin dugu gehiago, nago con tacones, osea... Argaldu deu. Argaldu indeu. Osea, zuek ikuste diguzu hola, eta gu, osea, esa de los días, esa grasa, da talentuan akumulazioa. Hori da. Ezin dugu gehiago. Depresioa. Osea... Ez dugu, ja ez erritzein bidai osoan. Pareciamos enfadadas. Gaina, osea, ni aldatu nahi lekuz, porque hau da autobus bat guten ala Nafarko erregustetatio.
Eta, total, andatu bez lekuz, libre zeolako, y la ian, en plan, esan banien, ian, etorri, en plan, jarren ondon, la tía estaba Majada, we love you. We love you guys, Shua. Majada honena da. Gauza bat, orioa da zarautzagoaz. Emozionadas. Oriora, ja, oza, jungea gerra da. Bai. Osea... Sandwich bat jandeu de la máquina, que ia pillak ese hau india. Sandwich hori jate zuna rollo resakaki. Que ia pillak atasca hau india. Casi bicicleta bat arrapatu bitela negia. Está saliendo a raro llamar. Osea, lehen da bizi, arrapatu bicicleta bat nehi. Eta gero zure. Oain. Bueno, todo se loca, bani joaizea ja. Ondo pasa zurekin. Onena. Bai, eta sentsazioa da, como nire, bueno, nire sentsazioa da, janekin honen, dela nirekin egotea bezala. Total. Como... Nire buruakin egotia. Bai. O sea, claro, nirekin, pues, iruditzen ezara super divertida, y conmigo misma, pues, me parece... Me río. Me divierto. No, o sea, egun oso aparece ongea. Bai. Onena. Pero autobusen bueltan... No, demacradas. Ajustxoxo...